Kaixo, eta ongi etorri beste blog batea emeretzigarren naia. Bueno, asteburu hau da dantza asteburua. Dauzkau bi emanaldi, gaur ostiralaren lehengoa eta bihar larunbata bigarrena. Gaurko gaurko emanaldia da Isidro Larrañaga orkestak 45 urte ditu eta urte horren ospatzeko kontzertu bat emango geletorren. Eta hemen gaude, ensaio hauka guain. Ja antzuta zuen pixkat dian saiatzen. Jain dugu pieza bat guk eta gero beste pieza bat ensaiatuko dugu. Eta gero emanaldin jantzinko gea eta guztia. Así que hoxe, guztu da ikusten dena. Eta biharkoa kontatuko izuet bihar. Por cierto, blog hasi aurretik goatu betiko bostak. Like eman, arpidetu, kanpai aktibatu, iruzkindu eta partekatu zuen lagunekin bideo. Eta beste gabe, guazen dantza asteburu gozatzea. Oain, ensaio en descansón. A ver, chin chin. Relajatzea hori txepela. Ni atxonak esatu ziten, hemen sartu hola ondo, enkajatu, gero pixkat aurrea eta alde batean. Eleante. Bueno, ya ensaio egin dugu, oain jazten egea. Eta oain zeituen emanaldia 5 minututan. Bueno, hola jartzen zapela ekipo, Bueno, faltango egin da, txikituta gaude, oain plusak endu, emanaldi guztetxe, da bukaeran, 8:00. Bueno, baina ikusi zuenez, 8:00 egin dugu baita, oain aldatu, eta afaltzea. Bueno, ya está. Afari aterregea. Ama, que corporativo.
Jazta, hemen digute etxekoan jakiteko gugela periko. Baina ziarik ez bai. Ez dio jarriko batea. Egunon. Goizoko behatzik. Eta, mega lokal aldera, handik abitze autobusa, Iruñea juteko, handantzatu behar deula. Así que, let's go! Txandarrak igual legizakin ematen dut, ba? Bai, legizakin. Que me mato. Kaixo, bueno, ya tuve. Iruña. Bueno, gauza da, gonbidatu gaituela dugunako dantzarik, eta gaur behekin dantzatzak erge Iruñea. Eta hoxe, dantzatuko dugu borden dantza, Tolosako borden dantza, eta trokeo dantzak. Brokeo dantza, txikik, bostitzea baita, zinta dantza, eta bar. Eta behaiz, behien dantzak baita. Aziko hori, albanin baiet, ez dakit lorroko duten bideoko ez, baina bueno, hoxe, ikusiko zu behi. Eta guain goaz, Bai, gogoa zela. Borrar. Zuto. Vale, bueno, ya está, jantzigea. Zapia eta dena. A ver, total lookin bat ingo zuet. Ez dakit alkoten, ez zingot. Hemen jarriko, txin. Eta mazkiu alpargatak eskutan, zeuria edu azuziteko zapatiak ingoaz. Eta banda ez du jarriko, eskutako zintak ez da, zeuria edu, talun, gorez zintatzeko arriskoa da. Mende laguna erraldoekin, hala. Bagoaz. Bueno, goaz doain kaletika nola. Zapatakin, sudaderakin. Bueno, a vivir la vida. Bueno, hemen dantzatu behar deu, eta gaude denak hemen. Segi dago erazin dan, bale? Dena txaketa aki, zapataki, berotze, bueno. Bueno, vaya, poteon, ja bukatu eman aldia, aldatu gata, ja. June! Ez dira
A ver, ze dejan behar deu. Ah, Nacho? Hau da, entrante. Yogur, gazta, guacamole, tomate, tipulakin eta arare gizkoa. Bueno, ez dut kontatu, baino ja Tolosan gaude, bueltan etorrera, eta faltzagoaz, beti bezala hamburguesak. Kaixo, bueno, ja Bilbon nago ikusten bezala, eta nator pixkat asteburu hau labur biltzea eta hausnarketa txiki bat itea. Bueno, dakizuen bezala, asteburu hontan dantza asko indeu, orokorren udaberriko dantzarik. Eta aldetik eskerrik eman edizkietu udaberriko, jaspon edizkietela eman, así que eskerrik asko, oinak zeate. Bueno, de pasa deu batea, osea, aste potente izan zen aurrekoa, bueno, aste potente izan da hau, osea, ja, bukatua. Eta hoi, esagun horitzuk lehen Bilbotik Tolosa, izan da lokura bat, guztira hartu ditut 12 autobus aste baten. Eta hoxe, eskerrak eman ze openak zate. Eta baita eskerrak eman Iruñako duguna txataldeai, obenak baita, eta eskerrik asko baita gombitatzatikan udaberri, eta gero egun zora gara pasarazteagatikan. Ikusten bezala, geixotzen hasi naiz. Baina, bueno, eta ba hoxe, hausnarketa txiki bat nahi delakarri, bideo hontan, ze irutzen zait motzagatukoan, eta hausnarketa hau iteko gogoan eukan, eta nola, iganden ez zanean bideoik, hau da gaur, berez, ez zuten bideoik igoko ze aste honetan, ez dut denborek euki, hausnarketa txiki hau gehituko bideo hontan, blog hontan. Orduan, bueno, hausnarketa da, labur, simplemente. Iruditzen zait, gaur egun euskal dantza sorkuntzan gabezia handi bat dagoela. Eta zer esatet hau? Ze gaur egun ulertzea euskal dantza gaur egun sortze prozesuk gertatzearen euskal dantzaren burun dago pentsamendu orokor bat, ez? Dela dantza garaikideekin fusionatu, ez? Fusio hitza dago oso borborren inber dela. Eta irtzei dela akats bat, pentsatzea, ez akats bat baizik eta ez dela guztiz zuzena, hau da, aukera bat da, euskal dantza fusionatzea dantza garaikideekin, baina saldu dantza tradizional, euskal dantza tradizional etiketapen, o ez dakit esan, beraz. Hoi behin argi utzita, iruditzen zait, agur! Beraz, arazoaz zein da nire ustez entramatu guzti hontan, euskal dantza sortzen airean horiek, gaur egun garaikideekin uztartzen horiek edo fusionatzen horiek, indutela euskal dantza murriztu, 3 pauso, 3 estilo, 3 esaten denen, dia 3 lau edo 5, osea, urortu jaztu baino estilota dala sueltoa, hankaltxatzea, zuberoko dantzatako pausok, eta ja, batek sartu aldo mozo ze hola diferentegoa, baina dia hankaltxatzea eta Gipuzkoako pausok orokorren, zuberako pausok eta sueltoa. Eta da oso lotuta virtuosismoa bilatu nahi horrekin, ez? Eta irtzai dela akats larri bat hau. Aldatetikan, ze da euskaraz ditzen nahi gane. Osa, ulertu behar deu, euskera, gure ahozko hizkuntza euskera dan bezala mugimenduko hizkuntza da euskal dantza. Beraz, eukiko bagenitu eta erabiliko bagenitu bakarrik 4 esaldi euskeraz, gutzako euskera oso pobre gatzea, ez? Euskera dauzka hitz asko, esaldi mota asko, esplikatzen ez, ez? Eta euskal dantzakin
aidana gertatzen lau esaldi horietan bakarrik gaur egun, eta lau mota horiekin, eta aidana galtzen beste komunikatzeko posibilitate anitz eta ugari bat. Eta, pues, hoxe, sin más, nire parana mentalak, kareran asko beretzera gotak ematen honi. Eta orduan, iruditzen zait, gaur egun, inbeharko litzatekeena, edo behintzat faltan botazetena gaur egun dala, lenguaia horretatik sortzea gaur egun gozoze, ze euskal dantza zoze garaikidea da. Tradiziotik datorren zoze da, baina tradizio da per se garaikidea dalako. Zer egiten honekin, tradizio bat hiltzen momentun jazara tradizioa da gertatu zan zehoze. Tradizioa gaur egun gertatzen baldin bada garaikidea da. Zer garaikidea da gaur egun gertatzeana. Azaltzen ez? Orduan, iruditzen zait, dantza garaikideakin fusionatzeko beharro joki gabe, izan behar deula gai, gure hitz, simbolo, azento, danadalako esaera, lexiko, danadalako horrekin euskal dantzan, euskerak egiten duen bezala, euskal dantzan esaldi berrik eta molde berrik sortu egiteula. Eta honek ez nahi dute, iruditzen dela dantza sorkuntza, izan behar dela zehoze, tradiziotik eta gure korputz eta mugimendu hizkuntzatik sortutako zehoze hasi behar duela sortzen. Gure lenguaia, gure simbolo eta gure pausoetatik. Eta horren adibide argina da, dugunako kintzutena bereziki aritzek trokeo dantzakin besteak beste. Ze, zubi guztezu eta zaten zu, hau da, aspaldetik dantzatuan dantza bat, tradiziotik datorkio guntzoze, eta da sorkuntza duela, ezakit zenbat urte zazki, baina bueno, duela urte gutxi, historian kokazioa dugu gutxi, ulertu, sortuan zehoze, eta da zehoze tradiziotik datorrena gure hizkuntza, gure lenguaia eta gure simbolotan oinarrituta, da hon zehoze garaikidea eta sorkuntza lan bat. Ezakit ezaltzen nahi zen, edo ez, asko debatute horren inguruen klasen Josu Garate, gure irakaslea, hobena, eta nire ikaskide liderni ganakin. Eta hau da nire ikuspuntua gaur egun ontan nao, eta, irutzait, euskal dantza tradizionalan etiketa ere, ulertzea zue ez, etorkizuna hemen daola, ontan, sorkuntza propion eta ez beste fusion. Ze fusioa gertatua eta fusioak erakutsi virtuosismoa bilatzeula eta virtuosismoako mugatuta gaudela. Virtuosismo mota bat bilatzea deu, mugatuta gaudela, ze gatzea lau esaldikin. Orduan, nik uste beste bide batzuk bilatu behar diela gaur egun momentu hontan, eta sorkuntza izan behar dela tradiziotik daten zuze, garaikidea dana, baina eraberen euskalduna eta gure mugimendu propio eukana. Eta txakon hauta gero, eskerrik asko bloga ikustendikan, esango jazue, izan da aste potente bat, dantza aldetikan, ordu semia zirutzaizuen eman aldik, azkeneko hausnarketa duze iruditzen zaizuen, adosta duten, ez dana dalakoa, bideo proposamenak bai jartzen euzkazue nahi zuena. Hoi guztia, eta gehiago, komentarietan. Eta honekin ja ingot lotura betiko bosta goatzeko dala, like eman, arpidetu, kanpaia aktibatu, iruzkindu lehen esan duten guztia, eta partekatu zuen lagunan arten, ikusten zuen, bida, zein honu da berriko kaste buruntan, bida dugunako trokeo dantzak, dana dalakoa. Eta beste gabe, eskerrik asko, barkatu egan denetzalako bideoikeon, baina bloga daukazue azte azken honetan, eta hoxe, esperoti egan denetan jabeita eta bideoa, urrengo bloga ez diago denbora luze baten, deskanso bat behat azten zehar blogak egitatzez, sentitzet, eta besteik ez, eskerrik asko, eta ikusiko gara urrengo bideoan. Aio!